Argazki digitalak egitea gauza bat da, eta lagunekin edo beste pertsona batzuekin partitzea beste bat. Halere, irudi digitalez ari garenez, partitze hori oso da erraza. Izan ere, aski da lagunak edo beste pertsona horrek, alegia, zure irudia jaso behar duenak, eta zuk, irudia bidali behar duenak, ordenagailua izatea sarera konektatua. Gutxieneko horiek beteta badaude, irudia bakarri falta zaigu. Presta dezagun ba irudi hori, gero ikusiko dugu nola bidali posta elektroniko bidez. Artista bat izateak ez ditu ukatzen ez umorea ez da estetika ere. Hori frogatzeko modu bat, ordenagailuaren idazmaia jatorrizko irudi erakargarriz eta dibertigarriz apaintzea da. Hori egiteko jakin behar dugu idazmaiaren irudia argazki bat, irudi bat edo bilen nahasketa bat izan daitekeela. Edo zein irudi balekoa da. Hori bai, irudi horrek bi baldintza bete behar ditu. Hona hemen lehenengoa. Gehienez, 17 azbeteko monitore baten pantailaren tamaina izan behar du. 1024 bider 768 pikselekoa. Handiagoa bada ez du balio. Hona hemen bigarrena. Irudiak BMP artxibo formatukoa behar du izan. Beraz, idazmaiaren ondo gisa ipiniko dugun irudia aukeratu edo egin ondoren, hasi, kontrol panela, bistaratzea eta mahai gaina klikatu behar dira bata bestearen atzetik. Arakatu funtzioak irudiaren kokalekua bilatzen lagunduko digu karpeten artean. Aurkitutakoan, haren gainean bitan klikatuko dugu. Irudia, idazmahairako ondo zerrendan eta aurrebistako pantailatxoan jarriko da. Onartu botoian klikatzen badugu, idazmahairen ondo bilakatuko zaigu irudi hori. Nahi izan ezkero, irudia idazmaian jartzeko, kurtsorea irudiaren gainean jarri eta saguaren eskuineko botoia sakatuz irekitzen den elkarrizketa koadroko ezarri atzeko plano gisa funtzioa aukera dezakegu. Hori egin eta berehala bilakatuko zaigu gure irudia idazmaiaren apaingarri. Zerk eragozten digu irudi hoiek gure lagunei bialtzea, haiek ere euren ordenagailuak apain ditzaten? Ba, irudiak posta elektroniko bidez nola igortzen diren eta gure ordenagailura iritsitako irudiak nola ireki? Jakiteak, besterik ez. Beraz, ikus dezagun nola egiten den. Mezu elektronikoak bidaltzea erabat automatizaturik dago gaur egun. Gutun elektroniko bat bidaltzeko, Outlook Express programa abiarazi eta menu barrako sortu mezua funtzioa aukeratu baino ez dugu egin behar. Orduan, dagokion leioa irekitzen da. Bertan, nori eta gaia kutsatilak agertzen dira. Lehenengoan, nori bidali nahi diogun jarri behar dugu, eta bigarrenean, gaiaren laburpena. Beheraxeago, kuadro handi bat daukagu gure mezua osorik idazteko. Testu bat baino ez badugu igorri nahi, kutsatiletan agintzen dena ipini baino ez dugu egin behar. Hori eginda, bidali ikonoan klikatuko dugu, eta handi gutxira iritsiko da nori kutsatilan jarri dugun helbidera. Baina irudi bat ere bidali nahi badugu, beste modu batean egin behar dugu. Lehenengo, sortu mezua ireki behar dugu. Leioa irekitakoan, menu barran, txertatu lehenengo eta fitxategi erantzkina gero aukeratu behar ditugu. Hori eginda, beste leio bat irekiko da. Leio horretan, bidali nahi dugun irudia bilatu ahal izango dugu. Aurkitu ondoren, haren gainean, bitan klikatu behar dugu, prestatzen ari garen mezu berrian kokatzeko.
Tresna barran begiratzen badugu, irudioin gisara erantzi hitza duen klip bat ikusiko dugu kuadro batean. Haren gainean klikatuz gero, lehengo leioa irekiko zaigu zuzen zuzenean. Irudia aukeratu ondoren, mezuaren testua idatziko dugu. Gutuna bukatzeko, hartzailearen helbide elektronikoa idatziko dugu. Gaia kutxatilan bidali dugun materialaren azalpena idatziko dugu. Nire aholkua hauxe da. Idatz ezazue ohar labur bat hartzaileak jakin dezan nortzu zareten eta ez dezan pentsa virus informatikoren bat dela. Bukatzeko, bidali funtzioa aukeratuko dugu saguaz klik eginez. Handik gutxira, hartzailearen helbidean izango da mezua. Ordenagailuaren idazmaia nola apaindu azaldu dizuedanean, irudi bat jartzea proposatu dizuet. Eta esan dizuet, irudi hori BMP artxibo formatukoa behar duela izan. Gutun elektroniko bat nola bidali azaldu dizuedanean ordea, ez dut hitz egin artxibo formatu ez. Izan ere, posta elektronikoz edozein formatu bidal daiteke. Hori bai, gogoratu nahi dizuet, irudiaren artxiboa zenbat eta handiagoa den, orduan eta gehiago kostako dela deskargatzea. Baina hori badakizue. Inoiz edo irudi asko bidali behar baldin baduzue posta elektroniko bidez, multzoka bidaltzea edo irudiak konprimitzea gomendatzen dizuet. Gehien erabiltzen diren posta elektroniko programetan, bidali dizkiguten fitxategi eranskinak ikono batez ordezkaturik agertzen zaizkigu. Ikono horiek ordenagailuan dauzkagun beste ikonoak bezala erabiltzen dira. Horrela ba, mezuaren leioa irekita daukagularik, ireki nahi dugun fitxategi eranskinaren ikonoaren gainean bitan klikatuko dugu. Orduan, ordenagailuan daukagun testu programa edo irudia bada irudi programa martxan jartzen da, mezuaren edukia pantailaratzeko. Beno, adiskideak, badakizue, dagoeneko posta elektronikoz bidaltzeko diren irudi eta agiriak nola prestatu, nola bidali eta nola ikusi. Orain, zuen esku dago, zuen lagunak irudi eta idazki harrigarriz osatutako fitxategi batez ustekabean harrapatzea.